Edo non goldiri begiak itxita nau Kaletako taken txut-txut-txutan saiatzen zeinek Edezio amodio doinazek Urratzen duten bengo biztanlean izateak Baina ez da zer entzuten Urrunean izintasuna eskatzean Didatenen garraziak Bedur naiz iezina
pianeta itsasoak zure adorea lau baizen horregatu zen.
Abea egin zenuen zu gordeleku josta jautxia Zumea polborreroaren eskuetan Ta seizeia emaitatzea bezarkada hauek Zure azaleuna Da bihotz gozoa pozoitu duenean Gabeko zigoraz Bizilean doa menperatzen Borrokarako gazte Gia den gorputza Farieta, monopoli reala Dadoak botata, putreak gatzan Eskutuko taleta, eskupeko birutak Lurpean izeli, lagileen ikotxa Hey!
hasi horretik atzen diren bataiak daude. Zaila da borrokatzea ikusten denaren aurka. Pizten da igorria zabaltzen ditu egak. Beginianeak handitzen dira ikusteko gauza. Gure histeriak gara.
que tienen que saber los ciudadanos es que el gobierno está detrás. Gravísima la acusación que hoy hace Amnistía Internacional. Dice, hay torturas policiales en España. Civil, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado torturan, dice Amnistía Internacional, y quedan impunes porque son ellas mismas las que investigan. Hitz egiten didazu, baina ezin dizut entzun. Hilik dago, 40 minutuko muxua eman didan kabledun salataria. Impotentziari irribarre bat irabazi diozu. Kristal kolpatuak, lagun banatuen sintoma, zutaz betetako laukidun poltsa bat, eta 800 mendeku kilometro berrirore egiteko irrikitan.